titulatu dugu urteroko Arratiako enpresa foru, Aurtengo honetan, errotak Bizkaia Orekan sakonduz estrategiaren barruen enpresa berdea deitzen den proiektu bat martxan ipini dau, jasangarritasune Arratiako enpreseri hurbilduteko proiektu moduen. Formakuntzak alde batetik, zein bono berezi batzuk sortu duguz, ordu zehatz batzutan enpresak jasangarritasunan alorrien lanien hasteko. Orduan helburua izen da apur bat enpresari azaldutie proiektu hori zertan datzan, eta bebai, aholkularitza baten bitartez bebai esan, jasangarritasune zelan dator enpresen gana eta ze modutan afektauko osko, eta horregaz aprobetxatu lotu eta gonbidatu enpresa berdea proiektuen parte hartzera. Balorazio oso ona dare jogu, gaurko honetan 10 bat enpresa hurbildu diez gurera. Ikusten dut argi geratu dela, bai Europatik, bai Bizkaiko Foru Aldunditik eta beste erakunde askotatik jasangarritasunen gaie etorri dela geratzeko eta esan dabe, enpresak martxan hasi bidiezela eta argi geratu dabe bai, errota moduko agentiek bagauzela lanien, enpreseri laguntza hori emoteko. Erakunde publikoen eta enpresen artien gauesenez, informazio asko erreztu inaldotzegu enpreseri. Administrazioek esaten dena modu errezago eta simpleago baten enpreseri hurbiltzeko, eta papeleo administrazio lan horretan gu laguntzeko prest gauz, eta horretara zuzentzen gaz, orduen importantie da gure papela kasu horretan. Eta baina hot luzetu, edozein enpresari autonomo daneri, gugaz harremanetan jarteko, hori, diru laguntzen informazio proiektuen parte hartu aldaben edo ez ikusteko, eta beti gonbidatu edozein zalantza badaukie, gugana hurbiltzeko ona zean urire, edo e-mailez, edo telefonoz gugaz harremanetan ipintie.